nike bat dala haur literaturan hesiberria eta bestea veterano. Ez dut uste gaizki hartuko direnik Juan Cruzeko izatera bide. Juan Cruz igerabide nik uste dela izen klasiko bat, baina klasikorin zentzuri honenean, alegia bere liburuak jarraitzen dute irakurtzen, naiz eta urteak pasa, oraindik badute estimazioa eta badute tiradizoa, eta aigileak berak badu zer esana, ezta? Eta ez zaio inola ere agortu ez iturria eta ez da ere txinparta. Eta horren froga oso argia da, gaur eskuartean aurkezten dizuegun liburu hau, Serio Demonio. Planteamendua da, literaturan klasikoa izan dena, hartu pertsonaia bat eta pertsonaia hori aurkeztu eta haren hainbat abentura txirikordatu bata bestearen atzetik. Pertsonaiaren ezaugarria da ez du laparrerik egiten. Horrek gogora arazten digu, ez dakit, bazuen nola zan, Victor Hugo edo Lomkiri edo barre egiten zuen gizon, eta hemen ez du barrerik egiten umeak. Eta, baina horrek aukera ematen dio Juan Cruzi, hainbat pasadizo barregarri biltzeko. Eta pasadizuen bitartez, nik esan nuke, ez dakit, irakaspenak, bizitzaren aurreko sensibilidade bat, ikuspegi bat, lako hainbat gauza agertzeko ere bai. Eta hemen ez dago, baina liburu honen graziaren kulpante handi bat da Jokin Mitxelena. Izugarrizko indarra duten marrazkiak egin ditu, erosamarrak batetik, baina hankaz gora ikusiko dituzu edo buruz bera